Hiru anaia bardo eta rockere euskaldunen historia kontatzera natorkizu. Ameriketako Estatu Batuetako Abaigarrerrian 1980-etik euren errautsetako batzuk lorpean dituztenak, eta rockaren historian eta neure bihotzean oso leku berezia dutenak, bizitza aldatuko zidatenak. Maite Makalajan izena dut, urte asko ditut, 67, eta neure semete hilobek lagunduta eta inteligentzia naturala baliatuz egin dugu podcast hau, Abaigarko lagunentzat batez ere. Podcasta hiru anaietako birekin 1981 euren Idahoko rantxoan egindako elkarrizketa baten audio zatiekin egina da. Bi egun eta gehiago eman zituen elkarrizketa, euren abestiekin osatua. 20 orduko elkarrizketaren audioak eta euren abestien grabaketa zaharrak dira, 1980 arte eurak egindako 11 bertsio berrixiagoekin osatua, albezala tartekatuak. Grabaketa zinta desete zuten gordeta. Zuzenekoak batzuk, aretoetan grabatuak beste batzuk, eta euren rantxoko zulo estudio txikian egindakoak ere bai. Berezi, unkigarri eta esanguratsuenak edo ekarri ditugu, ahal izan den kalitatean. Podcast honetan bildu ditugu 6 ataletan. Hiru anaia hauen bizitza, abenturak eta komeriak, 1980-etik 80 arte, hamarkadatan banatuta. Ez sinesteko, ia fikziozko abentura historiko, musikal distiratsu eta ilun baten. Fender gitarra elektrikoaren eta rock and rollaren jaiotza eta bidearekin batera bizitako hiru anaia euskaldunen historia. SSK Rock taldea osatu zutenak. Sumin, Samin eta Kaos. Amerikako Estatu Batuetan, 60 eta 70. Hamarkadetan mundu osoan ibiliak. Banda eta musikari handienen bidaiakide, aholkulari eta lagun. Musika zerrepidean egindako bizitzak. 50 urteko ibilbidea eta euskaraz ere abesten zutenak. Rock eta banda zarrek estimu handian zituztenak antza. Eta ia fikziozko mito bailitzan tratatuak izan zirenak industrian bere garaian. Gainera, Ameriketan, zirku karabana baten herri-zerri eta antzokitan ibiliak. Bardo, Luthier, Leo Fender gitarra elektrikoaren sortzailearen lagun minak, gustoken egonak, Led Zeppelin taldearekin bidaiatuak. Abentura bidaia baten kronika, podcast diska musikal zoragarria, hiru anaien bizitzaren ipuina, egindako lagunen kontuak, historien kantuak, hiru anai bardo txikiak, hiru anai kantautoreak, hiru anai Luthier, bakero eta rokeroak, Sumin, Samin eta Kaos, kaskoak jarri eta hemen gozatzeko. Lehen kapitulua, abentura bat. Nondik hasi? 1981 izan zen elkarrizketa. Elkarrizketa soil bat izan behar zena bizitza aldatu zidana. Maite Makalajan dut izena esan bezala. Orduan, 24 urte neuzkan, kazetaritzan lizentziatu berria. Ama ere, kazetari izana zen, eta aita ingelesa nuen, Makalajan abizena hortik. Bilbon bizi nintzen. Ama eta aita, autoistripuan ilzitza ezkidan zuela 4 urte, eta bakardade eta abandonu sentipenari buelta ematea asko kostzen ari zitzaidan. Nire ikasketetan nituen jarriak indarrak, errealitatetik ihesi. Eta egun batean, fakultatetik dei bat jaso nuen. Kerrang magazinetik dei bat jaso zutela esan zidaten. Kerrang, Britania Hondiko asteroko aldizkaritik. Sortu berria, rock, punk eta heavy metal musikari buruzkoa. 1981 ekainaren 6 argitaratu zen lehenbizikoz gehigarri gisa, Sound egunkarian, eta bendurako nahi zuten elkarrizketa. Kazetari euskaldun bat nahi zuten, eta neu nahi ninduten antza. Nire izena, nongoa nintzen, eta familia datuak eskatu zizkidaten. Nire referentzia omen zuten. Nahi zuten pertsona nintzela konfirmatu, eta ingelesa dominatzen nuen galetu zidaten. Baietznik, aita ingelesa nuela. Elkarrizketa bat nahi zuten abenduko zenbakirako, astebeteko bidaia, Estatu Batuetan, dena zegoen ordainduta eta gainera hilabeteko soldata. 3 eguneko estantzia rantxo batean, 2 eguneko elkarrizketa euskaraz, transkripzioa eta artikulu luze bat ingelesera itzulita. Elkarrizketa bi musikari euskaldunei omen zen, rockero zar oso estimatuak musikarien artean eta industrian. 3 anai ziren berez, eta aurreko urtean hil zen anai zaharrena zena, Karl. Interes handia zuten antza bi anaia elkarrizketarekin. Sani eta Sam deitzen zituztela esan zidaten.
Sani eta Sam gaztetan Amerika eta Estatu Batuetara joan ziren eta fortuna egin. Aholkulari bezala ibilitakoak, gitarra eta amplifikagailu biznes alerosketan, eta soinu bilaketa eta grabazio estudioetan ordu asko sartutakoak, garaiko izarra handi askorekin. Musikari jaioak ere bai, eta euskeraz, in an old strange language, abesten zutelako bereziak eta ezagunak. Izugarrizko poza hartu nuela gogoratzen dut eta zirrara berezi bat bidaia zela eta. Urduri egon nintzen gaiarekin hilabete, joatea tokatu zen arte. Soinu teknikari batekin joan nintzen, estatu batu harra. Elkarrezketa larun bat eta igande batean egin genuen. Goizean zehar gaztaroaz, eta arratsaldean rock denboraz. Igandea azken galderak egin eta utxunak betetzeko denbora, baita eurek nahi zutenarentzat pentsatua nuen. Gero gau eder zirraragarri bat zuaren inguruan, inoiz aztuko ez dudana. Idaho, ederra izan zen bidaia, eta bertako paisaiak baita ere. Rantxoa zoragarria zen. Sarreratik, etxe sortartara iristea luz egin zitzaidala dut gogoan. Txinatar asko zegoen, zerbitzu eta lanetan. Eurak egin ziguten ongietorria, Samekin batera. Guztiek, ongietoli maite, bero bat. Bi egunetarako joan nintzen, eta ondoren, angeratuko nintzen sei hilabetez. Idaho, ederra izan da bidaia, eta bertako paisaiak baita ere. Rantxoa zoragarria da. Sarreratik etxe sorta hartara iristea luz egin zait. Txinatar jatorriko bi emakume eta gizon batek eta Samek egin didate ongietorria. Ongietoli maite eta larrosak eta ura zituen ontzi baten freskatzeko eskaintza egin didate. Oso oso goxo hartu naute. Etorri berri, baina lasai eta gustora sentitzen naizela konturatu naiz. Hemen. Baiara zabala huetan, urduritasunek eskapu eginko balute bezala. Aize garbi hau izango da. Kaixo! Eixo! Kaixo, Maite, egunon, placer bat bai. Zehose nahi dezu, tea edo kafea edo patxarra edo guzerbituta gaude ikusten dezun bezala. Kaixo, Maite, bai, kaixo. Probatzen, bai, mikrontan, bai, probatzen. Nola nahi dezu edaitzea? Sani eta Sam? Domingo eta Sabino, Txomin eta Sabin. Sani eta Sam deitu nahi baduzu, Sani eta Sam, Txomin eta Sabin ere ondo. Ondo baderitzazue, goizean, ume gaztaroa zitzegin genezake. Arratsaldean musika eta rokari buruz, eta azken partean, zuen anaia kaosen inguruan. Horrela bana genezak elkarrezketa, ados? Ados, ados, permeran. Aurden boraz, zer gogoratzen duzue? Zer gogoratzen dugu? 1930garren urtean jaio ginen, Hernaniko baserri baten. Ama bertan zebilen neskame eta han jaio ginen, baina denbora gutxira joan ginen atxonaren baserrira edo guretzat etxe izan den baserrira. Carlos zuek baina zarragoa da beraz? Gu baino 5 urte zarragoa bai. Bata urtarrilean da beste abenduan jaioak ezkera. Bikiak jende askoak uste duen bezala. Baserria non zegoen? Atxonare baserria, Durangaldean zegoen, eta bertan Atxona mona, neskamea, eta haren gizona, baserrian laguntzen zuen, eta haien semea kaos, ez zautu ginen egunetik gure anaia zaharrena izan duguna, hirugarren anaia izan dena, Atxa, umezurtza, beti esaten zegoen zer garrantzitsua zen familia, eta elkar zaindu eta maitatzea. Ama bizkaitarra, eta esondakoa, ba, atxona baserrin, gauean azkena zen lokartzen atxona beti, goizean beti zen lehen esnatzen. Ba, zen uten jaikitzeko garaia, satezigun beti. Berdin zion guzti oraindik atera ez bazen ere, beretzat beti berandu jaikitzen ginen. Jaikita egiten ganoen lehen gauza, beti zen aitona anuntzegoan aurkitzea. Behiekin, baratzean, sukaldean, Atxonak bazun gitarra zar bat, kausabila zen, baina hemen anaiak, bof, hiru lagurtekin, esinisteko trebezia erakusten zuen. Ta Atxonak gitarra bat erosi zion, plazoka pagatuta, bai, bai, ustez plazoka pagatu zuela. Ta beti ginen kantun da gitarreoan, edo, bai. Bai, goatzen dut, kantariak izan da munduan zarribili gintezkela esaten genian Atxonari. Iparra gire bezala, eta beak, bai, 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 abentura politxak litzake. Umeroko unerik gozoenak haiek goatzen ditut.
Atxana launtzaz eta hemen da han galdezka ikasginun han bat akorde eta arpegio eta etxeko eta eskolako lanik zenen guztitan elkartzen nien baserriko hor larrian da ikulion da gitarra eta da esteko eta Itonak erakutsi zigun akordeak eta arpegioak gitarrarekin jotzen. Gehienetan gainera iparra giren abestiak izaten ziren horregoten zen beti gazte, gazte, tatik, han, beti abesti berberak kantatzen. Iparragirren abestiak abesten zizkigun, gitarra zartxo bat ez nik nere laguna, horrela ibiltzen da artiste euskalduna, egun batean pobre, beste batez jauna, kantari pasatzen dut nik beti eguna. Beti zeon iparragirre gora eta iparragirre bera. Eta solfeo irakasten ere saiatu zen, baina guri zitzaigun hori gustatzen. Gu gaina belarri ona genun eta bestiak buruz ikasten genitu. Belarri onak ez, belarri handiak. Elizar ere joaten ginela gogoratzen dut. Abesten zen unea bakarri gustatzen zitzaigun, baina gogoratzen dut nola nahiak egiten zuen oiu emozionatuta dena nola ematen zuen. Eta bazuen Atxonak lagun bat, herriko elizako organista zena, Jesus, eta arek usten zizkion partiturak guri solfeo erakusteko asmoarekin, baina guk partitura horiek hartu eta arkatzaz gure anotazio propioak egite genituen abestia joal izateko solfeo ikasi gabe. Abenturak kontatzen zizkigun, Ameriketan bere lagunen abenturak ere bai, puñak... Asko estimatzen genion Atxonai gurekin pasatzen zuen denbora guzti hori ez, batez ere ba musika irakasten eta gitarra jotzen, abesten, batzutan oso berandu arte oteginan laurak abesten eta gitarra jotzen. Eta berak emandako guzti horren eskertza bezala, ba bere urte betetzetarako, ez nez gogoratzen zenbat urte betetze zituen, agian zu... 70... Bueno, berdin du. Bueno, gure abestia edo bueno, musika pieza propio bat sortzea pentsatu genuen Aitonari oparitzeko. Letrarik ez genion egin, orduan oraindik gazte egina ginen bat zerbait fundamentuzkoa egiteko edo. Eta orduan bueno, musika pieza bat sortu genuen eta hiruren artean gitarrarekin jo genuen, bere urte betetzean. Aitona bueno, asko emozionatu zen, asko eskertu zigun eta bueno, oso une politia izan zen ez. Handik urte askotara Ameriketan ginela olerki liburu bati esker jakin genuen lekuonaren obraren berri eta horrez agutu genuen zergaitik Aitona olerkia eta pentsatu genuen politxe izango litzatekela Aitonari eskaini genion piezari ba, lekuonaren letra jartzea ez eta bueno, horrela sortu zen zergaitik Aitona. Thank you.
zait indarra. Ni nauzuzu gaitz bat, erdia igarra. Zuegun sentia, niluna barra. Itzaltzen ari zait, bihotzeko garra. Zuegun sentia, niluna barra. Itzaltzen ari zait, bihotzeko garra. Itzaltzen ari zait, bihotzeko garra. Zuegun sentia, niluna barra. Itzaltzen ari zait, bihotzeko garra. Jaiozen kaosen arreba, Loi. Loi deitzen genian kakabesterik egiten etzuelako. Bai, Loi jaiozenean, egun horiek izan ziren oso zoriontsuak. Etzen gure arreba txikia, baina gure arreba txikia zen. Hala sentitzen genuen. Eta egun haietan gogoratzen dudana da batez ere kaosen poza, kaos zeharro zegoen. Arreba txikia aznoa zeintzen zuen, eta bueno, gure horren parte egite gintuen. Eta, nire bizitzako momentu zorion txuena bezala gogoratzen dutia. Esitazio, zumea noiz etorriko, eta haren lehen garrasia gauean, eta arratsalde batez Loiri kaka eginda zegola eta kaos enpeinatu zen amari santzionez, guk aldatuko dugu eta guk garbituko dugu eta hiruren artean hor jarri ginen improvisatzen. Eta pardelik etzegon garai hartan eta zapiak kendu genionean hortik atera zen kiratxarekin kaos horrasi zen. Azter batian erdi botaka eta lanaparrez hasi ginen eta Loi txiki ere, txikiegia bazen ere barre egiteko egintzun horrelako barrea bezalako soinu bat eta bueno, izan zen oso momentu du politia eta batez ere barregarria. Loi jaio eta 16 egunetara gertatu zen desgrazia. Atxa ama kaosen aita, ama eta aitona eta amonak goien egiten zuten lo, eta guk hirurok sukalde ondoko gelan. Gauerdia pasata izango zen eta lurrak eztan egin balu bezala sentitu nuen ik. Sua eta kea eta etxona gero, sutakearen artetik eta nola atera gintuen hirurak kanpora. Sutan zegoen etxeari begira arnasestuka, ama aita gure oihuak etziren entzuten, otxaz, eta etziren atera. Etxonak besoetan loizuela hartu nintzen, besoetan eman zidan nebri, eta etxean sartzen saiatu zen, baina etzen modurik, eta goirurak sutan zegoen etxeari begira, oiuka, ama, aita, irudi hori daukat. Eta denbora oso azkar joan zen gero. Aitona nahiko gaixo egon zen denbora bat, eta Loi txikia ere bai. Arnasa hartzeko makina bat zeukan. Aita eta ama eta kaosen familia, bueno, isili joan ziren ez. Aitonak esan zigun sutan zegoen etxe barruan gelditu zirela, baina guretzat zabit irreala zen ez.
baina baserriko animalia kaiek ezaiek ez ziren isili joan, eta haien oiuak eta marruak eta soinu guzti horiek gaur egun noren dik oso biziki gogoratzen ditut. Gogoratzen dut ere kaos izugarriaren erdian aitonari begiratu izana eta ikusi nuen nola erortzen zitzaion malko bat masailetik bera. Eta malkoark aurrean genuen zute ikaragarri hori islagatzen zuen, ezta? Zu malko bat zirudien. Eta, bueno, irudi hori ere hainbar neratu eukideguna ordezkeroztik, bali izan digu gero abestiak sortzeko unean, referentzi bezala. Aitonak egun baten hirurak hartu gintuen, da bidai baten joan behar genuela esan zigun, Inglaterrara, loi hobetzean eurak ere etorriko zirela. Eta hori xe, 7 urte, kausek 12, eta Inglaterrara bidean barkutzar baten. Zer gertatzen zen ere ez genekiela. Aventura baten hasera zen geuretzat, Aitonak esan bezala, alako barku itzel baten itsasora eta beste hizkuntza bat hitz egiten zuen herrialde batera, baina gazi gozo. Mundu bat irekitzen zitzaigun, zabal-zabal, baina tristuraz. Pixka bat abentura bezala jazte genuen guzti hori, ez? Fantasiara jotzen genuen, abentura berri bat hasiko genuela, eta hainbestetan hitz egin genuen amets hori, ez? Munduan zehar musika jotzen eta ibiliko ginenaren ametxe edo besan da fantasia hori, hortxe hasiko zela, ez? Baina atzean uste genituen loi txikia eta Jona, esperantza genuen gurekin elkartuko zirela, baina hori ez gauza guretzat ez genuen ezer ulertzen, oso irreala zen, eta zentzu bat eman nahian, abentura bezala jazten genuen guzti hori, ez? Anaia gitarra golkoan beti bezala, kaosek ere bat zuen berea, Aitonaren gitarra, baina maletatxo baten sartuta. Altxarra bailitzan zaintzen zuena, eta han ginen hirurak. Etxe batean egon ginen, baina ez luzaro, ze eskutitz bat iritsi zen, bai ongutxira, eta bizirik mantentzen zuen arnaz makina akenduko zioten, loi txikiari, eta Aitona hila zen, eta umezortzeta bakarrik, etxetik ies egin genuen, baten bat jozuelako. Bai, horrez dugu inoiz jakin benetan zer gertatu zen, kausek ez zigun inoiz azaldu. Bai, arratsalde batez gure gana etorri zen, bere gitarra zuen maletatxoa forte besoetan zeukala estututa, zauri batekin kopetean eta begi bat pixka bat ahondituta, eta hemen dijoan behar dugu esan zigun. Guk ez genion nola galdera gehiagorik egin. Baina susmadukagu bai horre etxeko semezarrenarekin liskarren bat edukizuela, edo gitarrak enduna izan ziola, edo horrelako zerbait, ze kaosi bere gitarra zintzitzaion ikuitu. Kontua da, herri bile ginela egun aste batzuz, gitarra jotzen, txampon batzuk lortzeko, eta nora ezean, behin bizitza aldatuko zegoen karabana batekin topo egin ginen arte. Lotan ginen, arratxean, erreka baten ondoan, zubi baten pean, gogoratzen dut. Eta gugandik gertu karabana bat iristen ikusi genuen. Eta gauean, ordu pare bat edo pasako ziren, eta afaria jaten edo egiten ari zirela, eta han horbildu ginen. What you eat? Zer jaten ari zarete? Hura izan zen sarrera. Gaua kantuan pasatzuten eta gutxoratzen, guri ere utzi ziguten abesten eta txalo zaparda itzela eskaini ziguten. Momentu berezia izan zen, eta oso momentu berezia izan zen guretzat.
familia bat aurkitu genuen. Umezortz ginela esan genien, euskaldunak eta kantariak izan nahi genuela, munduan zeharrebile nahi genuela, etxenari esaten genien bezala, abentura politia izan litekela esaten zigula, eta eurekin lo egiteko gonbitea onartu genuen, urrengo gauean ere bai, eta eurekin joan nahi genuen galdetu ziguten, eta guk baiet. Un hartatik aurrera haiek izango ziren gure familia. Ziguten galdetu ez nundik zatoztez, zentzut zeraten zuek, bakarrik ikusi zuten hiru aur ginela beharra genuena, gosea genuena, eta haietako beste hiru izango bagina bezala jaso gintuzten, jateko eman ziguten, mantak eman zizkiguten, gauean otzik espasatzeko, eta bueno, haien ondoan esertzeko eskatu ziguten. Baserria utzi genuenetik, lehen aldia izan zen lasai eta gustora sentitu ginena, ez? Beldurri gabe, goseri gabe, eman ziguten afaltzeko, eman zizkiguten mantak, eskaini ziguten lekuan beraien artean, sutondoan, goxatzeko eta gainera bueno, kantuan eta dantzan hasi ziren, ez? Guri hainbeste gustatzen zitzaiguna. Leku hori ezagutzea guretzat ikaragarria izan zen. Bai, justu iluntzean iritsi ginen eta argi horrekin harritzarroiek ikustean segitun ulertu genuen leku magikoa edo mistikoa edo sorgindua zela. Eta ondoren zingaroekin pasa genuen gau horrek bai estatu zuen benetan han magia zegoela. Aztezin izan zen. Bai, bai. Karabanakin Salisburira iritsi ginen, herrian bertan kanpatzeko baimenik ematen ez zutenez, iparralderantzen genuen, gaua pasatzeko, txakitzu udaberria etzan, atxaldez, bai, sorgin gaua bailitzan, gozo hitz egiten hasi zitzaizkigun, edateko zerbait eskaini, bai, nan amona zarrak eta keziak hitz hartu zuten, eta estraineko lasaitasun une hartan. Nik esango nuke gau hartan gure bizitza berria hasten genuela, erabaki edo ulertu genuela, ez? Gure aurreko bizitza atzean utzi, gure aurreko izenak atzean utzi. Eta sumin, samin eta kaosen bide berria edo. Sumin, samin eta kaos bilakatu ginela, ez da. Bai, bai, kontatu gehiago. Asko gustatzen zaizkit anekdotatxoak. Guau, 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 izan zan, ba. Zerua iluntzen hasia zen, muño txiki bat igota harritzar haiek topatu genituenean. Ikaragarria, leku misterio txuta, magikoa zirudien. Eta hala esan zuten, gure familia berriak lekua magikoa zela. Duela milaka urte han biltzen omen ziren garaiko druidak euren erritualak burutzeko eta bertako indar magikoak menderatzeko. Eta gu ban nan, gure amona eta bano eta kezia bere andrearekin, gure anfitrioiek sua prestatu zuten, eta afaria prestatu zuten, eta musika hasi zen orduan. Gitarra baten ahotxe leuna, lehenengo, ondoren beste bat eta beste bat, gero danborrak, panderetak, aize instrumentuak. Aserako hotx melakoniatxu, jai giro zaratatxu bilakatu zen segundu batzutan. Hotx bat, gero beste bat, konturatzerako kantariare ginen gu ere, baita dantzan. Ez dago zingarren artean dantzan eta kantuan amaitzen ez den gauik edo gau belarik. Gizonetako batek gitarra alboan utzi zuen, haragizati bat ikoske egiteko eta baimena eskatuta. Musikatresna hartzera ausartu zen, hemen anaia. Eta lur ez ezagun aitan, magia eta misterioa zeritzon harritzar haien azpin, inguruan jendea biltzen hasi zen, konturatzerako ba hirurak egin ala besten. Zuk izan nire eskuetan,
ezberdina litzateke. Nire bizia zurekin. Zenbateraino maite zaitu da. Ezingo dut inoiz jakin. Somatzen zaitu nunai da zure irudia. Txori kanta zure ahotsa, argia zure gorputza. Hiltasuna egin zen, eta bapatean txalozaparra da, eta zorionak, eta handik aurrera, bagu ere showaren parte. Hainbat musikatresna ere jotzen ikasten, eta gure bizitza berriak bide zaila alde batera utzi, eta itxaropentsua hasi zuen. Ez dakit betirako markatuko gintuen bidea, eta bideare bizi bilakatua, ez? Bai, karabanako gure familiak denetatik irakatsi zigun, baina guri gehien gustatzen zitzaiguna musikarekin zerikusia zuena zen, ez da? Hainbat instrumentu jotzen irakatsi ziguten, beraiek oso trebeak ziren bakoitza bere instrumentuarekin, eta luthier lanetan ere oso gustura ibiltzen ginen, instrumentuak konpontzen, sokak aldatzen, instrumentu berriak sortu nahian ere hor txaritzen ginen, eta bai, musikarekin zerikusia zuen guztiarekin asko gozatzen genuen.
Iru anaia kantautore txikiak deitzen gintuzten. Euskeraz, Europako hizkuntza zarrentako batean abesten zuten bardo txikiak. Xamin, Sumin eta Kaos. Iru anaia bardoak, iru anaia kantautoreak. Orduan, haien onduan konturatu ginen, zein traketxa ginen, ez? Instrumentua jotzen eta kantatzen, eta inoiz ez geha birtu osoak izan, baina beraiek baziren eta saiatzen ziren guri irakusten, eta asko ikasi genuen, baina bueno, gure limitazioekin belarri ona genuen hori bai, eta komposatzeko eta gaitasuna, baina bueno, gure gaitasun eta hotxekin ba, beti egin dugu ahal izan deguna, ez? Eta egun amaitzen zenean, zeregin guztiak bukatuta genituenean, ja, faltzeko sua prestatzen zutenean, eta anbiltze ginen danek inguruan, instrumentuak atera, edozer gauza balio zuen musika egiteko. Eta hori izaten zen eguneko unerik goxoena eta pozgarriena, oso oroitzapen onak dituguna. Zirku karabana. Eskola ematen ziguten, eta hizkuntzak, historia, geografia, matematika, arotz lanak ere bai, eta lutier lanak ere bai. Bai, egiten genituen, eta ikuskizuna entzaiatu, eta baginituen egin beharrak. Eta eskolak esan bezala denetatik, naturarekiko konexioa, izar zapai ederrori gauero, eguna itzaltzen deneko unea. Hirietan galdu egiten da naturaren abiadura hori, naturaren erritmo hori. Beste abiadura edo erritmo baten bizi da jendea hirietan. Ez genuen denbora libre gehiagirik, egia esateko. Gero musika, tresnak ere jotzen, ikasten, zen ginen, bano oso abila zen denarekin, esku magikoak zituen. Bere bisemeek, Lash eta Linderrek ere bai. Daiu txinatarrak ere, koronela ere abila zen. Ider arabea magoa zen. Guazen denetan esku azkarnak zituena. Amar izkuntza. Bai, amarrezkuntza zekizkien. Eta Inez, perretxiko zalia. Inez, guare eskola zen, bera zen eskola bat. Perretxiko eta ontxo maitale eta bai, psikodelikoak ere bai, maite zituen. Bai. Hoiek batez ere. Asko hitz egiten zuen ontxo eta landaren bizizikloez eta... Eta milioi fungi espezie daudela, eta... Nola esaten zuen, normala da gizakia ontxoaren beldur izatea. Ontxoek jaten ematen dizute, hil zaitzakete, senda zaitzakete, bidai espiritual batean bidel zaitzakete, eta gaur hemen, eta joan dira lau ostegunetan. Magikoak dira. Bai, politxa, eh? Bai. Eta serio esaten zuen gainera. Bai, bere ontxo historiak oso gauza interesgarria kontatzen zituen ontxoei buruz. Unibertsoak baditu 14.000 milioi urte. Lurrak baditu 4.500 milioi urte. Lehen bizitza 3.800 milioi urte. 2.400 milioi urte zelulan hitzak eta ontxo fosil zaharrenak 1.400 milioi urte ditu. Duela 650 milioi urte banatu zen fungi erreinua eta animalia erreinua. Eta bide ezberdina egin zuten. Izakiak 200.000 urte ditu. Eta esan dugun bezala lehen ontxio fosil zaharrena 1.400 milioi urte. 200.000 urte ditu izakiak. Errespetu pixka bat beraz, perretxikoei. Orduan izan zen hasi ginenean gure abesti propioak sortzen,
bizitakoaz hitz egiten eta gure fantasiaz hitz egiten abestietan. Ja ez genitun Iparragirreren abestiak edo Euskal Herrian ikasitako abestiak jotzen, baizik eta gugu sortutakoak. Aitonaren, anaia zaharrenaren historiak kontatzen zizkigun, lehen gerran hiltzena, bai Serafin, haren anaiak. Izarren artetik zaintzen gintuela esaten zigun aitonak. Askotan kontatu zigun nola joan zen Serafin gerran dira, haren Baionako emaztearen bisemekin. Kontatzen zuten nola mila aldiz salbatu zituen, eta hartaz asko gogoratzen zirela. Eta Gabonak zoriontzeko urtero faltagabe idazten zutela baserrira eskutitz bat. Bere momentua iristea, aur joko batek hautatua izan dela, aitortzeak malkoz bete ditu bere begiak, agura ama. Baten derrepente 1940ko uda Amerikara joateko aukera genuela eta etzela giro, gerra zela eta Ameriketara joan ginen karabana osoa barkuz, berriz beste abentura baten. Igarren barku bidaiunek etzun zer ikusirik Euskal Herritik ies egiteakoan izan genuen bidaiarekin, ez. Lehenengo bidaia hartan goratzen dugu isiltasuna, beldurra, ez jakintasuna, ez nora zoazen, ez dakizu ze gertatu den. Eta goratzen dut barkua aurrez josita zegonarren, zela aurren negar bakar bat erantzuten, ez. Isiltasuna zen nagusi. Eta Ameriketara egin genuen bigarren barkuko bidai hori guztiz kontrakoa zen. Gure familia berriarekin dantzan eta kantari eta beste postasun batekin bizi genuen. Ez genekien zer geneukan zai bestaldean, baina bueno, beste espiritu batekin bizi genuen hori. Barku hartan gure abestiak sortzeko ere denbora asko izan genuen. Ordu asko egiten genituen hirurak elkarrekin, gitarrekin doinuak sortuz eta letrak sentitzenaren inguruan, gure beldurrak, bizitakoa, zer eukiko genuen zai beste aldean, eta hori ez bizitako esperientzia horiek izaten ziren letrak sortzeko orduan. Oinarri edo inspirazio edo...
itxasoari begira egiten dituen gauak, loari hartzeko beldurrez eta kaos askotan etortzen zen konpainia egitera, te bero bi eskutan, gogo gutxi izaten nuen, loak hartzeko gogo gutxi, izerritan esnatzen nintzen zaratik goratu gabe, dardaraka, eta anaiak eta kasek egiten zidan konpainia gauero lo hartzen nuen arte. Amerikara bidean barkua gogoratzen dut. Bigarrenez barku itzel handi baten. Barkua, biolina eta gitarra gogoratzen ditut. Bano, semea eta anaia, melodia politura gitarraz. Amerikara iristea, bai izan zela guretzat, mundu berri batean sartzea, ez? Fantasiazko mundu bat, eraikin puskaiek, argia, zarata, erata kolore guztitako jendea. Guretzat, ez dakit, gure fantasiatan edo inoiz pentsatu ez genuena. Resiak zaintzen hauen bitartian, hitz baten bila. Ez dutzen hauten kateak buskatzeko adorea, noiz bilduko zain. Desio zidatzia, izan den historia, kontatzeko hotxa, noiz irten gozai. Ea metxen lurrean, infernuaren atean, prestatzen den guda. Ejertzitoko satua, nire bildurrak sortua, laiztera ziko da. Asko daukat galtzeko, gehiago irabazteko, aukera zalantzaren ustro basatia, batumelarruz jantzia, azken pausu bat ematea, eragozten agertzen zaimenuko arrasi zoztuan, zerik ez daukan sua, nire arma bakarra bihurtzen da. Azken pausu bat ematea, eragozten agertzen zaimenuko arratxi zoztuan, zerik ez daukan sua, nire arma bakarra bihurtzen da, ametxen lurrean.
Zer iruditzen atxeden tartetxo bat hartzen badugu?